berdin artea, kultura eta hezkuntza bizi ditugula konsumidore batek bizi dituen bezala. Eta orduan ninoa ez dakiz aurre eskolara eta konsumidore gisa ez baldin badizkite ematen nina ditudan zerbitzua, ba, aldatuko naiz, ala jarriko dut kexa bat, ala txingo zuzendariarekin, ez? Bihurtzen ditugulako konsumidorea gure seme alabak, ez? Jende askok erabiltzen du hezkuntza ere bai, gure auzokideekin topo ez egiteko. Eta horretik erabakitzen du, ba, eramatea seme alabak eskola ontara eta ez beste ontara, ez? Ba, eskolan nire seme alabak egon daitezen ni bezalakoekin. Eta ez jendaiarekin, ez? Eta hor, ba, kasu ezagun asko daude Euskal Herrian, ez? Ba, borrokarenak, ba, ba, esaterako Gasteizen, ala beste toki askotan, ez? Bueno, hori gerta ez dadin, ez? Ez dadin egon getorik. Gero eta esparru gutxiago gelditzen dira bizitzan merkantzia bihurtuko ez direnak. Hala da. Eta hezkuntza zalantzarik gabe da, merkatu global horretan dagoen merkantzia handi, oso handia den horietarikoa. Onkaro, merkantzia bezala posizionatzeko merkatuan, gero eta gehiago, ba, adibidez, berrikuntzak, eta berrikuntzaren inguruan dagoen guztia sartu dira bat hezkuntza sisteman. Baina ez berrikuntza, esango genuke, aztertuak, ebaluatuak, adostuak, bestelako mundu bat justoagoa, askeagoa, demokratikoagoa bilatzen duten horietariko, en fin, aldeak, ez da, edo aldakuntzak, baizik eta kontrakoak, besterik gabe, ja, ze ikastetxek edo ze zarek markatzen duen berea, ba, bueno, zango duke, erakargarriago izan daitekeen etiketarekin. Hori lehenengoa, bigarrena, honek evidentzian jartzen duena da, gaur egun Euskal Herrian oro har, eta Nafarroan zer esanik ez, ekitate falta oso larria dagoela. Gure sistema dago, gero eta segregatuagoa, populazioa baita ere, espazio fisikoetan gero eta segregatuagoa bizi garen bezala. Garai batean gure kalean, hijitoak, paioak, bolegariak langileak, ez dakit tintoreroa eta okina, guzti bizi ginen. Eta gaur egun, heterogeneidade hori erabat desagertu da. Eta hori da, espazio guztietan bilatzen den sistema bat. Gero hezkuntza sistema nolabait hortara egokitzen bada, hezkuntza sistemak egiten duena da, hori berriro azpimarratu. Eta berriro homogeneizatu are gehiago, ba, jasotzen duen populazioa eta jasotzen duen komunitatea. Hor dugu problema oso larria. Eta hirugarrena, Nafarroaren kasuan, baina ez bakarrik Nafarroaren kasuan, hori ere esan behar dut, arazo ikaragarria dugu kulturgintzarekin. Guretzat oso garbia izan da beti, en fin, euskaldunok eta euskaldun komunitatea oso bigarren, hirugarren edo laugarren mailako komunitatea ginela, ez genuela eskubiderik ez da hezkuntza sistema arautu eta konbentzional bat edukitzeko, baina askotan ez gara konturatzen ari, Nafarroan baitan, adibidez, hori oso nabarmena da, ba bestelako kulturak ere ditugulako, bestelako pertsonak eta komunitateak, eta horiekin ere jokaera berdina garatzen ari gara gaur egun.